Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu zenbaki arrazionalak. Zenbaki arrazionalak ere zatikiak deitzen dira. Zatiki bat adierazpen bat da A zati B modukoa. Non A da zenbakitzailea eta B da izendatzailea. Bi zenbaki hauek zenbaki osoak izango dira. Adibide honetan ikusten dugu 4 zati 5, horrek esan nahi dugu irudi bat 5 zatitan banatzen badugu, hortik 4 hartuko ditugula, marraztuko ditugu 4, bai? Adibidez, egiten badugu zenbaki baten zatikia, hau da, 20-ren 4/5, izango da 20 bider 4, 80 zati 5, 16. Hau da, zenbaki honen 4/5 dira 16, bai? Beste adibide batean, adibidez hemen ikusten dezute, 8 zati 4 zatikia. Zenbaki etzaia da 8 eta izendatzailea da 4. Horrek zer esan nahi du? Irudi bat 4 zatitan banatzen badugu, hartu behar ditugu 8 zati, baina horretarako behar ditugu 2 irudi. 4 zatitan banatuak, horregatik 8 zati 4 da 2. Eta 2 ere da 2 zati bat, 4 zati 2, 8 zati 4. Hau deitzen zaiez zatiki baliokideak, bai? Zergatik dira baliokideak 2 zatiki? Egiten baizut adibidez 5 zati 4, berdin 10 zati 8 adibidez, gurutzatuz 5 zati 8 da 40 eta 4 bider 10 da 40. 40 berdin 40, baliokideak dira 2 zatiki hauek. Aldiz, 2 zatiki hauek berdintzen baditugu, gurutzatu zaiten duzute 7 bider 9 da 63, baina ez da 63, hemen gaizki dago, 63 da. Eta 4 bider 8 da 32. Nola 63 ez den 32, ez dira baliokideak kasu horretan. Bai? Gerta daiteke ere, baliokidetasun bat emateko, aurkitu behar izana, 4 hauetatik zenbaki bat, bai? Kasu honetan, bilatu beharko dugu hemengoa. Isa jartzen dugu hemen behian, nola kalkulatzen da isa? Gurutzatuz, hau da, 6 bider isa, bai? Berdin 15 bider 2, bai? Hau da, orain, isa askatuko dugu, 6 hau biderkatzen dagoenez bestaldera bera, eta orduan, 15 bider 2 da 30, zati 6, 5, bai? Hau da, beti biderkatu behar dezute diagonala, beteta dagoen diagonala, kasu honetan da diagonala beteta dagoena, zenbakiz, 15 bider 2 da 30, eta zati beste zenbakia, zati 6, orduan izango litzateke 5. Zatikiak amplifikatu daitezkere bai. Hau da, amplifikatzea eta simplifikatzea da, zatiki baliokide bat aurkitzea. Kasu honetan, amplifikatzea da zenbaki berdinaz biderkatzea, nahi dugun zenbakiz, bai? Kasu honetan, biderkatu dugu 2, baina izan daiteke, 3, 4, 5 nahi dezuten zenbakiaz, bai? 5 azpiren biderkatzen badu goian eta behian 2 adidez, 5 bider 2 10, eta 7 bider 2 14, 2 zatiki hauek baliokideak dira, esan dugun bezala, 5 bider 14 da 70 eta 10 bider 7 da 70, bai? Amplifikatzea erabiltzen da, zatikiak batu behar direnean edo ordenatu behar direnean, gero ikusiko dugu, bai? Zatikiak simplifikatzea. Simplifikatzea da amplifikatzearen kontrako eraiketa. Hau da, zatitu behar dugu zenbaki berdinaz, izendatzailea eta zenbakitzailea emateko zatiki baliokide bat, bai? Hau da, hemen ez du balio dozen zenbaki jartzea, baizik eta jarri behar dugu 15 eta 35-en zatitzaile komun bat, bai? Kasu honetan ikusten dugu bi zenbakiak 5ez bukatzen dira, egingo nuke 15 zati 5 3
eta 35 zati 5 zazpi. Kasu honetan, 3 zazpiren, bai? Beti hemen jarri behar dira zenbaki lehenak. Probatu behar da zati 3, zati 5, zati zazpi, zati 11, bai? Eta hemen ikusten dugunez, hau gehiago ezin da simplifikatu, zergatik ezin dezute egin zati 3 bi zatiak, goikoa bai, baina bekoa ez, zati 5 ezin daiteke ingoikoa eta bekoa, 5 edo 0 bukatzen ez direlako, zati zazpi ez da ere, eta zati 11 ez da ere, bai? Normalen, zenbaki lehen horiek probatzen dira. Beraz, horri deitzen zaio, zatiki laburtezina, bai? Ezin da zatitzaile batez zatitu. Kasu honetan, 45 zati 60. Bai? Egin dezakezute, ikusten dezutez, zati 5, 5 eta 0 bukatzen delako. Egiten bai zuten 45 zati, zati 3, egin du zati 3, Egin daiteke zati 5 ere bai, baina hasi hobeto txikienarekin. 4 eta 5 dira 9, beraz 3 multiploa, eta 6 gehi 0 da 6, 3 multiploa. 45 zati 3 da 15, eta 60 zati 3 da 20. Gogoratu, izendatzailea eta zenbakitzailea zatitu behar dira zenbaki berdinez, bai? Hemen ikusten dezute, geratzen dela 15 zati 20, baina oraindik zatitu dezakegu gehiago zatiki hau, adibidez 5, zergatik zenbakitzailea 5 bukatzen delako eta izendatzailea 0, bai? Hau da, zati 5 egin daiteke, 15 zati 5 3 eta 20 zati 5 4. Geratzen da 3 lauren, 3 laurden. Hau ezin da gehiago simplifikatu, ez zati 3, zati 5, ez zati zazpi, ez zati 11, orduan, hau da zatiki laburtezina. Bai? Zatiki hauek guztiak baliokideak dira eta gainera hau da zatiki laburtezina. Gogoratu, simplifikazioa erabiltzen da batez ere eraiketak bukaeran kalkulatzerakoan batuketak eta biderketak egiterakoan simplifikatu behar da azken emaitza ahal dugun guztia. Bale? Eta honekin lotuta dauzkagu zatikiak ordenatzea barkatu, edo izendatzaile berberaz adieraztea. Baldin baditugu zatiki hauek, ikusten dezute 7 15, 11 15, 3 5, 5 bederatziren, beti egin behar dugu MKT, hau da, multiplo komun txikiena bekoen artean. Buruz egin daiteke, hau da, hartzen da multiplorik handiena, kasu honetan zenbakirik handiena 15, eta egiten dira multiploak, bai? 15 gehi 15, 30 ezin da zatitu zati bederatzi, orduan, zati 5 bai, baina zati bederatzi ez, orduan hartuko genuk urrengo multiploa dela 45. 45 egin daiteke zati 15, zati 5 eta zati bederatzi, bai? Zenbaki zatza ematen dutelako. Edo, aurkitu beharko zenukete, MKT zenbaki hauen artean. 15 deskomposatuz 3 bider 5, 5 da 5 eta bederatzi 3 berbi. Beraz hartu behar dugu komunak eta ez komunak. Kasu honetan 5 eta barkatu, bai, komunak 5 eta 3 ere bai. Eta berretzaile handiena duena, kasu honetan 3 berbi. 3 berbi bider 5, 45. Baina esaten dut buruz egin daitekela hau. 45 jartzen dugu, eta orain egin behar duguna da zatitu. 45 zati 15 da 3, bider 7, 21. 45 zati 15 da 3, bider 11, 23. 45 zati 5 da bederatzi, bider 3, 27. 45 zati bederatzi da 5, bider 5 da 25. Orduan, ordenatzen ditugu handienetik txikienera adibidez, kasu honetan, izendatzaile berdina dutenez, begiratu behar dugu zenbakitzailea zein da handiena, hau da lehenengoa, gero dator 27, bigarrena, 25 hirugarrena, eta 21 laugarrena. Ordenatzen ditugu hemen zenbaki hauek, handienetik txikienera, gogoratu zeinu hau adierazten du, handienetik txikienera,
eta jartzen dugu azkenean zeini dagokio. Hau da, zenbaki hau dagokio honi, hasierako zenbaki honi. Hau dagokio zenbaki honi. 25 zati 45 dagokio 5/9. Eta azkenik 21, 45, 7, 15. Bale? Orduan, horrela ordenatu egiten dira zatikiak. Bai? Eta bukatzeko ikusiko ditugu zatikien eraiketa batzuk. Zatikien eraiketa batzuk, adibidez, batuketa, biderketa eta zatiketa. Batuketa beti egin behar deguna da, zenbaki guztiei jarri zatitzaileak. Kasu honetan, 4 hau osoa da, baina zatikia bihurtu. Eraiketa egiten hasi baino lehen. 5, 7, ken 4 zati bat, bai? Zein da multiplo komuna 6, 3 eta baten artean? 6, bai? Orduan, horren egin behar deguna da, zatika hauek amplifikatu. 6 zati 6 da bat, bider 5, 5. 6 zati 3 da 2, bider 7, 14. 6 zati bat da 6, bider 4, 24. Batura egiten badezute, hemen, izendatzaile berdina dute, beraz 6 behian, 5 gehi 14 da 19, ken 24 da -5. Eta zatiki hau ezin da egin zati 3, zati 5, zati 7 bi aldeak, edo zati 11, beraz geratzen da horrela simplifikatuta. Eta emaitza bezala, bai? Biderketa bat denean, bakarrik egin behar deguna da, beste zatiki bat biderkatzen dugunean, bakarrik egin behar deguna da, alde batetik zenbakitzaileak biderkatu, eta bestaldetik izendatzaileak biderkatu. 5 bider 4 da 20, eta 6 bider 9 da 54. Gogoratu hemen, biderketa denean ez da egin behar multiplo komuna ateratzea. Bai? Jende askok egiten du hori, baina hori ez da egin behar. Zuzenean biderkatu behar da horizontalean bi gauza, bai? Bueno, kasu honetan, 20 eta 54 egin dezakegu zati 2 bi aldeak. 20 zati 2 da 10, eta 54 zati 2 da 27. Eta zatik hau ezin da gehiago simplifikatu, zeren eta ezin dugu egin 2 zatiak zati 2, 2 zatiak zati 3, ez dute zehatza ematen, goian bai, baina behian, barkatu goian ez eta behian bai, orduan ezin da, zati 5 goikoa bai, baina bekoa ez, zati 7 ezin da, biak, eta zati 11 ez da ere, beraz, eraiketa honen emaitza da 10 zati 27. Zatiketa da biderketaren kontrakoa. Hau da, biderkatu behar dugu gurutzean, bai? Aurrekoan egiten genuen horizontalean, baina orain egin behar dugu gurutzean. Hau da, eta egin behar dugu gozokiarena. Hau da, 2 bider 11 da 22, jarriko dugu goian emaitza. Eta 7 bider 6 da 42, jarriko dugu behian. Horrela, gozoki baten antzeko irudi bat sortzen da, bai? Gogoratu, berriro, 2 bider 11 da 22 goian, eta 7 bider 6 dela 42 behian. Beraz, orain egin behar dugun gauza bakarra da, simplifikatu. 22 eta 42 egin daiteke zati 2 bi aldeak, orduan, 22 zati 2 da 11, eta 42 zati 2 da 21. Eta zatiki hau ezin da gehiago simplifikatu, ezin da egin biak zati 2, zati 3 ere ezin da, goikoa ez eta bekoa bai, zati 5 ezin da egin, zati 7 ez da ere, zati 11 ez da ere, beraz, hau da, eraiketa honen emaitza. Gogoratu ere bai, zatiketan ere ez dela MKT egin behar, zuzenean biderkatu behar da gurutzean. Eta gero, gogoratu, eraiketetan daudenan zatiketak, biderketak eta batuketak eta kenketak, beti bezala aplikatu behar da orden bat. Lehenengo
beti egin behar dira parentesi barruan dauden eraiketak. Ondoren, biderketak eta zatiketak eskerretik eskuinera, eta bukatzeko batuketak eta kenketak. Bai? Hau da, zatikiei buruz jakin behar dezutena.